Oraingo honetan Windows Movie Makerrekin bideo montai txiki bat egingo dugu. Lehenengo programa editiko dugu. Inicio, todos los programas, eta bilatuko dugu Windows Movie Maker. Lehenengo gauza proiektuari izena ematea izango da. Nahi duguna izenarekin proiektua gordeko dugu, guk nahi dugun karpetan. Bideo montai honetan ikusiko dugu bideoak nola txertatzen diren Windows Movie Makerera, zatitxoak nola kentzen zaizkion eta grabaketa txiki bat nola sartzen den. Lehenengo bildumen gunera erabiliko ditugun bideoak ekarriko ditugu. Gure karpetetan harakatu eta aukeratu eta gero importar botoiari emango diogu bilduma gunera ekartzeko. Pizka bat tardatuko du. Bideoen luzeraren arabera. Bukatzen duenean azkena bakarrik ikusiko dugu. Baina hemen bildumen atal honetan pestañita horri emanda denak hor daudela ikusiko dugu. Lehenengoa aukeratuko dugu, ordenean sartu behar badiz dira, eta klikatu arrastaka fotogramen gunera ekarriko dugu. Bigarren bideoarekin berdina egingo dugu. Aukeratu, klikatu eta arrastaka ekarri. Eta hirugarren eta laugarren bideoarekin ere berdin egingo dugu. Azkeneko hau propio jarri dut. Ez dator bat gure gaiarekin, baina lagundiko dugu ikusten nola ezabatzen da fotogrametik bideo bat. Fotograma hori klikatu eta ezabatu edo suprimir botoiarekin kenduko dugu. Gure 3 bideotxoak hemen ditugu, orain editatu ingo ditugu. Kasu honetan, zatitxoak moztuko dizkiogu. Mozteko, aurrebistan dagoen moztu botoia erabiliko dugu. Horretarako adierazi behar digun nondik nora moztu behar duen. Kursorea jarriko dugu, mozketaren hasieran eta moztu botoiari emango diogu. Bukaera lokalizatuko dugu eta bukaeran ere moztu botoiari emango diogu. Tartean gelditzen den zatitxo hori da ezabatu behar duguna. Beraz klikatu eta ezabatu edo suprimir botoiari emango diogu. Honela kenduko genituzke guk nahi ditugun zati guztiak. Bideotxoen artean transizio efektu batzuk sartuko ditugu, politago gelditzeko. Horretarako fotograma bista asko zoria da, tarteak ondituzen direlako. Tarte horietan, bideoen arteko tarte horietan, efektuak sartuko ditugu, nahi dituguna. Bakoitzean bat. Bideoaren botoiari emanda ikusiko ditugu bideoaren xetasunak, transizioak, hortze daude, guztatutakoak, eta baita audioa ere. Kasu honetan ere audioa kendingo dugu, beraz, eskurriko botoiarekin silentziar aukeratuko dugu, gero gure kanta sartuko bai dugu. Kasu honetan bideoa danborra dakoa da, beraz musika ere zuzerazian marka sartuko dugu.
langunera ekarriko dugu, guk nahi dugun kanta. Kasu honetan, San Sebastian martxa. Bilatuko dugu, eta aukeratu eta gero, importar botoiari emango diogu. Klikatu eta arrastaka audioaren zatira eramango dugu. Eta bukatzeko, sarreratxo bat egingo diogu. Sarrera idaztia eta pausa, biak. Lehenengo idatzizkoa. Izenburua jarriko dugu. Efektoa aukeratuko dugu. Ondo eta izien koloreak ere aldatu ditzazkegu. Eta orain, ahozko testua sartuko dugu. Horretarako, langunean mikrofono ikonoari emango diogu, baina lehendabizi markatu behar dugu ahotsa nun txertatuko dugun, kursoreak bertan egon behar du. Kasu honetan, hasiera jarriko dugu. Mikrofonoa konektatuta egon behar da. Mikrofonoa behar dugu. Mikrofonoa konektatuko dugu ordenagailuko hortarako dagoen zuloan. Mikrofono irudia daka, normalian arroxa izaten da, sarrera. San Sebastian marita gero, mikrofonari klikatuko diogu eta iniciar narrazion botoiari emango diogu. Bukatzen dugunean, parar narrazion, eta ordenagailuan gordeko dugu bideoa daukagun karpeta berdinean. Goreta gero berak automatikoki txertatu egin nahi dugu, kursorea dagoen tokian. Zegu oso ondo gelitu eta guk erraztaka behitekire emango dugu. Kanta ere ondoan jarriko dugu. Leiri eman, da ikus dezakegu nola gelditu da gure lana. Trabaketako laguntza zendu ingo dugu. Lehendabizi gorde ingo dugu, bai. Gorde ingo dugu, gure proiektua. Eta Windows Mobile utziko dugu lehen zegoen bezala. Trabaketa laguntza kendu, horretarako kolekzionez botoiari emango diogu eta tareas botoiari ere bai. Beno, bukatu dugu. Orain, hirugarren fasera joango gara, finalizar pelikula, horretarako guardar en el equipo aukeratuko dugu. Sistema jarriko diogu gure lanari. Nun gorden ere egon adieraziko diogu. Eta siguiente botoiari emango diogu. Grabaketa hasteko. Eta honekin gure proiektua bukatu da.